titulua baldin da. General Castañosek agindu Donosti guzti eta bere habitante guztia ikusioz pasatzia eta denaik lepoa moztia. Zergatik agindu zu nago? Zergatik horren bere proporzioan, ez da? Zu ematia Donosti guztiai eta bere habitante guztia ikusioz pasatzia eta denaik lepoa moztia. Zergatik agindu zu nago? Zergatik horren gauza izan berdu bere proporzioan, ez da? Zerbait jaundila gertatu zan oitzeko. Eta orduan hasten jaiz, nola hasi izan revoluzioa, eta esaten baden nola hasten dan revoluzioa, esan duguna leno. A ber, nola Frantziko estatuak eta estatuak bezala nola egiten duten promesa asko eta gehoz dutela kumplitzen, eta orduan hasiko nitzake esaten nola, leno esan duten bezala, nola revoluzio, Frantziko revoluzioa, anima eta eginak euskaldunak intzutela. Hau esate, leheno esan dutenak egiara, ez da? A ber, nola plazotan, plazotan hor konpon, ez da? Plazotan, agindua zeon, hiru estatuak batu inberzutela, eta orduan, behin ez duten hirugarren estatua sartzen uzten. Eta orduan juntziran, hemendikan, religioa bezalako obispoa. Eta orduan gertatu zen ere beti bezala, ez dioten utzi. Eta orduan mentalitateare zan ina, zergatikan, hemen atera zukaten neurri bat universalarritua. Oban eta euskaldunan ideologian, revoluzioko pensadoreak, pentsate zutenak izan duzian, Montesquieu eta la Burdeoskoa, Baskoniakoa, Montesquieu, ezkaundura lartige batekin abizen euskalduna, eta nola Montesquieu izan duzan Burdeosko alkatea, eta bestia izan horrekidatzen lehenite leloa. Hoi izan duzan revoluzioko pentsadorea, eta bestia izan duzan Rousseau. Rousseau kontra sozialekin, kontratua herriak agintariakin intzutela, eta orduan behin ez zuten iten, orduan, gauz horiek, bi liburu horiek dira revoluzioan gauza kontuatzen zeratea, ala dala, nahiz eta zuek ezkazdin, akaso nik bezala, hau ez dakitik, ala dan, hau esan lehik ez da, zein dia pensadoreak ideologia intzutenak, Montesquieu, eta gaina Montesquieu frantzesa zitzeina, zergatik gane euskeraz da Montesquieu, eta bestia Rousseau, eta Rousseau zeukan bere dena relazio guztia aizkoitiko Peña Floridakin, eta horrekin ikasizun, eta orduan nola zeukan proposamena Rousseau etortzia bizitzea azkoitira. Rousseau bizi etorri baldin bazan honea, zein gotezan Rousseau revoluzionario haundiena zegoen maitebindua Euskal Herriakin. Zergatik kontu bat zezan hemen zegoela askatasuna. Zergatik herriak obitu bertzun kontrato batei. Hoi ikusizunian behak, ideazizun liburu hoi. Eta horren fetxara Altuna hiltzanian. Nola Altuna bere laguna hilintzan orduan erabakizun ez etortzia. Nino orduan, etorri izan fetxa asambleak iteko Versaillesen, eta denazi joazten ideologia honekin, argi daukau, ez da? Hiru horiek, bi Garate, bi anai Garate, obispoa, dana, eta geo aristokrata, konde dara neder, lau horiek juntzian, eta orduan beti bezala ziren, bi gaundi bat eta nola frontoian esan deten aleno. Momentu batian erabaki zuten bea konsideratzea, erabaki zuten beak izatiak konsago guztia. Eta marginatu zioten aristokratai eta paisai. Orduan ikusi zuten ian asamblean, eta asamblean nola bestiak intziala konstituitu, asamblea konstituienten, ikusi zutenean apaiz asko eta obispo asko pasazian frontoira. Pasazian, binoan erabakizuten eta han idantzizian, lehen biziko frontoi batian, 14 puntu hobek, hasi naizenak, eta orduan, hoi Espainian segiten, zeinek ezeina izian oiten aiken, Euskaldunak, hau esanik ala, ez da?
Ni teoriaen montatu dut, ni zerari hau ez dago idatzi jala, bioala da. Ideologia revoluzioana da kontrato sozial esprit de loa. Eta zein ikatea zuten hau, bat burdeoskoa, etza pariskoa, burdeoskoa eta burdeosko hizkuntza izan duzan euskalduna. Eta bestia, bueno, hori denak, eta orduan Espadilan kontuatu zian, euskaldunak aiziala orduan, etorri honea Napoleon, Frantzesko paizuaka, soldaduak revoluzioa.